Kaixo, unaz. Kaixo, Jenny. Egun. Ba, hementxe, oso posik. Aukera eman diazulako, zurekin honea elkarrizketa bat eitera etortzeko, eta gustora. Aber, ze galdera egiten dizkiazun. Ez dute ukatuko pixkat urdurina honik, baina, bueno, ez nago itxuta galdeketetara, eta, bueno. Lasaituko zea ikusitako nolakoa dena, bueno, unaz, mendiak lotutako pertsona bat zentuko, donostikoa agazaten duzuzea, amorioak egaman zentun, egipolit eta zogo hortaga. Bai, hala da, bai. Baina, zek egakarri zaitun menditik. Bueno, mendia nire bizitzan nahiko berandu iritsi izan. Bai, ez da txikitako gauza bat, txikitan ez nintzen asko mendian ibili. Eta nahiko berandu, 21 urterekin hasi nintzen, lagun batzukin, unibertsitateko lagun batzukin Pio Barojako rokodromora joaten. Eta hola hasi nintzen pixkate afizioa hortik etorri izan. Gero Pirineotara joan ginen, Monte Perdido igo genuen, eta hortik aurrera asko gustatu zitzaidan mendia, eta hortik hasi nintzen, gero eta gehiago joaten. Zer deskubritu duzu mendiaren zaletasunaz? Bueno, gauza asko erakusten dizkizu mendizaletasunak ez, baina, bueno, nik uste ikasgai garrantzitsuena, alik eta baliabide gutxienekin aurrera egiten irakasten dizula, ez? Bai, orduan, bueno, austeritate pixkat erakusten dizu, zatik azkenean mendian ezin duzu pisu askorik eraman bizkarrian, eta horrek behartzen zaitu pixkat aukeraketa bat egitea, eta ikusi behar izatea, zer eraman behar dezun gainean, eta pixkat austeritate horretara. Bai, justuena, beharrezkoena. Bai, beharrezkoena dana, eta gara jogoetan gehiago gaindikan, ez? Azkenian, bueno, gero han mendira joaten ganean ere, azkenian ez dauzkagu etxean izan ditzakegun komodidadiak. Urte askotan kanpin denda baten loin dugu, lurrian, eta, bueno, dutxara ez dago beti nahi desun momentuan, orduan, bueno, gauza guzti horiek erakutsi egiten dizute, eta, bueno, azkenian ikasgai bat dia, eta nik uste mendian tatik gehien erakutsi diana hori izan dela. Ikasgaia baino gogoa dela esango zenuke. Bueno, gostoko bidean aldaparik ez esaten da. Orduan, gogorra bada, baino ez da. Azkenean zu nahi dezulako zaude hor, ez? Azkenean mendian, eta bai, gero beste baldintza gogorrago batzuk ere sortatzen dira batzutan, eguraldi txarra sartzen da, hesia sartzen da, hotza sartzen da, nekatuta zaude, baino zuk erabaki dezu nahi eta zuk egoera horretara joatea, eta bueno, zuk asumitzen dituzu hor gertatzen dian ondorioak, eta hori ere mendiak erakusten duen zerbait da. Unai, zer edukitzen duzu kontutan mendi bai igotzekako garaian? Bueno, gauza asko, baino gehien bat parte estetikoa gustatzen zait. Mendiak erakarri egin behar nahu, estetika polit bat izan behar du, eta bueno, horrek erakartzen du gehien bat, eta horrek pizten dit mendi hortara igotzeko gogoa. Gero, zailtasuna, errestasunak, bide mota, baita ere, horrek ere zerikusia dauka beti erabakian, eta bueno, pixkat zailagoak dian mendiak, gehiago erakartzen haute, ez? Erreto badalako, zailtasun bat daukatelako, eta hori gainditu beharra daolako baita ere. Eta helburua, berakin menditik mendia, helburua beti ez dela bekina izango, baina zer izan daiteke zuga helburu. Bai. Helburu azkenian mendira joaten naizen guztietan ondo pasatzea izaten da. Hori izaten da helburu nagusia, azkenian mendira disfrutatzea goaz. Egia da, mendizale askok pentsatzen dutela gailurra dela gauzik garrantzitsuena, baina nire kasuan ez da hola. Nire kasuan bidea eta bidean izandako bizipenak gailurra beha baino garrantzitsuagoa dira. Orduan askotan gailurrak izaten dira
pasoko puntu batzuk, puntu berezia dira mendiaren barruan, puntu ikaltuena, eta askotan gailurretara joaten gara, baina ez du gehien inporta zaidana hori ez da, baizik eta, bueno, bidean izaten ditugun esperientzia guzti horiek gustatzen zaizkit asko. Eta esperientzia asko onak ere izango dira, baina zailak ere tokatuko zitzen. Bai, noizian bai, tokatzen dira. Azkenean mendia entorno zonalde oso basati bat da, eta gauza asko ez daude zure kontrolpian. Orduan, batzutan, espero ez desunean, adibidez seguraldi txarra sartzen da, eta, bueno, egoera ez larri baino serio baten aurkitu zaitezke momentu batian. Eta hortatik ateatzea ere ez da erresa izaten, eta, bueno, psikologikoki ere lan asko inbarra dago, zentzu horretan bai. Ondo egon behar zea psikologikoki esan behar nu buguteko baina ez gaude ondo buguteko. Zaila da, norbait burutik ondo gala esatia, eta azkenian gu mendizaleok gure kabuz o voluntade propios arrisku batzuk hartzen ditugu, eta nork esango luke ez burutik ondo gaudenik. Bueno, baina kontziente zeate arrisku horietaz. Bai, noski, bai. Gehienetaz, bai. Gainera mendian ibiltzeaz ikasi egiten dituzu arrisku jenun dauden, eta ikasten dituzunean baita ere, zure jarreak ere zerikusia dauka, ez? Orduan gero eta gehiago ikasi, eta arriskuiek nun dauden ikusi, zure jarrea aldatzeak ere eragina dauka, eta arriskuiek gutxitzen saiatzen geha, baina egia da, arrisku batzuk gure kontrolpetik kanpo gelditzen diala, eta, bueno, momentu txar baten, agian harri bat erode daiteke, eta buruan jo zaitzake, harriak gutxien espero esun momentuan, eta horren kontrola ere ez daukezuzuk, eta, bueno, zonaldea beti arriskutsua da, eta kostiente geha zerbait gertatu daitekela, noizbait, bai. Noizki, zerbait ezengo edezute eduki nahiko zenuketen segutasun puntu hori, ez? Ez, saiatzen geha, alik eta aktibidade seguruenak egiten, askotan erabaki beharra dago soka eraman edo ez eraman, eta, bueno, hori erabaki importantia izaten da, zatik horren arabera, arriskuak handiagoak o txikiagoak izan daitezke. Orduan, ondo baloratu beharreko erabakia dira, ondo pentsatu beharrekoak, eta denbora pasa behar da azkenian hortan baita ere. Euskal Herri mailan zer izan igo zenuen lehenengo mendia? Mendia asko ditugu. Bai, asko ditugu, eta ezingo nizuke esan zein izan zen igo nuen lehenengoa. Lehenengo mendia, lehenengo mendia Monte Perdido izan zen, ni directamente 3.000ko baten estrenatu nintzen, hori izan zen mendia joan nintzen lehenengo aldia, harrigarria lehenengo aldia? Bai, eta gero hortik aurrea, mendian hasi nintzala, Euskal Herrian hasi nintzen mendian ibiltzen, Monte Perdido igo nintzen nian, Euskal Herriko mendi bakar bat ere igo gabe jo nintzen, orduan... Xalogoko batu nahi, bakatu. Unai esanet eta unai... Unaztea, lasai. Jo, eta nola gogoratzen duzu Monte Perdiroko esperientzia nahiz eta lehenengo alzan. Esperientzia oso intensua izan zen, oso gogorra izan zen, pentsatuko zuen moduan prestatu gabe jo nintzen, behar bezala prestatu gabe, gainera urria zan, elurra hain da zeon, eta nik ez nekin ez da zertzean ez krampoiak, ez pioletak, ez ezer, eta, bueno, han igo ginen eskupideratik gora elurrakin. Eta, bueno, igual inkostienteare izan zen guztiura, ez? Alturak ere eragina handi izan zian, tripako mina izan nun, botaka ibili nintzen, dana batu intzan, eta esperientzia fisikoki oso gogorra izan zen. Baina, bueno, ja geisten nahi ginela, buelta nahi ginela, egoerari buelta eman nion, eta pentsatu nun, orduan bertan pentsatu nun, noizbait itzuliko nintzala Monte Perdidara, ondo prestatuta eta beste egoera hobeago batetan. Itzulizea?
Monte Perdido gero? Bai, askotan, gehien igo deten mendia da, Karo, hori nire mendi favoritua bihurtu da, lertuko zuen moduan, lehenengoa izan zarako. Botaka egin arren. Bai, botaka egin arren, azkenean, gauza horiek pasatzen dira, baino, ez da mendian errua, ez botaka egin izana, ez mendia hor dago, mendia bera da, eta guk erabaki dugu horrea jutia, eta, bueno, azkenian, ez dakit zenbat aldizikoeten, ointxe bertan kontua galduta daukat, baina 30 alditik gora izan da. Osea, que, bueno, askotan juten gera Pirineotara eta Monte Perdidora askotan juten gera. Lehen ez dakit galdutu dizuten, baina mendiak zerbait emango zizun ogoko behan, ez? Bai, azkenian mendiak, ondo pasatzeko aukera bat ematen dizu, hori lehenik eta behin, eta gero, zure burua ezagutzeko aukera ere ematen dizu, ez? Azkenian arrisku egoera horietan, o karentzia egoera horietan, azkenian zuzean ateatzen da, horrez dago ez maskararik ez ezer, eta azkenian zu ezagutzeko aukera ematen dizu, eta baita ere zure inguruan edo zurekin dabiltzan lagunak. Orduan, askotan mendian eindako amistade horiek, amistade aso sakonak eta intensoak izaten dira baita ere, azkenian bizipen intensoak bizi izan ditugulako. Eta Monte Perdido zer eman duzu? Monte Perdido, zoriontasun asko eman dizkit Monte Perdido, bai, ez dut gogoratzen gaizki pasa izan dut, lehenengo hori kenduta, baina ez nuke esango ez dara gaizki pasa nunik, esperientzia gogorra izan zen, baina gaizki ez nun pasa, zatik paisaiak eta txundituta utzi nuen. Eta Monte Perdido beti sentsazio honak eta beti nerekin ondo portatu izan da mendi bat bezala ikusten dut, eta zoriontasun asko eman dizkit Monte Perdido, bai. Jo, mendia ogoko gara abentura bada, hemen gutaitzezakiko galdera experimentalak. Hau eta igual ez duzu egin gauza bat, baina gustatuko litzaizuken egitea. Eta nik galdetu nahi dizut, ea jongo zinaiteken gailuga programaga, ETV-ko gailugak programaga. ETV-ko gailura programara? Auskalo, abixatuko baliate, ez dakiz ere esango nuken. Ez naiz, nahiko lotxatia naiz eta gauza hauetako, ez naiz oso... Bai, zure gana etorri naiz, Jeni, bai, eta, lehenengo aldia da, gainera kamara baten horrien elkarrizketa bat egiten. Bai. Bere egunean ere Nacho Bizkasillak elkarrizketa bat egin zidan, baina etzan kamarakin irratiko entrevista bat izan zen, eta, urduri neon baita ere, baina, hemen etxean gaur. Bai, hemen komodo nago, zurekin gainera sofan eserita, zapatila gabe, bai. Mendiak, edo mendiak politalia, mendiak zaindu behar dira, ematen umei bakarrik erakutsi behar zaiela, eta igual umeak edurako baina aduratsuagoa dira batzuta. Mendia zaindu mesedez, baina menditik atrata unasek zerbait egin du edo ikasi du edo zer egin zenuen eskola bukatutakoak. Bai, ni mendizalea naizela esan dizut, baina, mendizaletasuna afizio bat da. Ni berez ingenieria naiz. Orduan ikasketak hemen Santo Tomas Lizeoan egin nituen, gero Ibaetan Donostiako Ingenieritza Eskolan, Nafarroko Unibertsitatean ingenieritza ikasi nuen. Eta gero hortik aurrera enpresa munduan ibili naiz lanian eta nire lanbidea hori da, lehenengo Legazpin egon nintzen, Bellota Erramintasen eta gero Eibarren alfa josteko makinen enpresan egon nintzen lanian, eta gaur egun Soraluzen nago enpresa baten lanian baita ere, eta hori da nire lanbidea. Zergatik ingenieritza? Ez da erresa galdera horri erantzutia, ez? Azkenian ez dut uste bokazio bat izan zanik gurasoek bideratu ninduten pixkat ikasketa hori egitea.
Eta, bueno, sartu ginen ondo zertzan jakin gabe, eta, bueno, jakinda karrera gogor bazala, eta asko ikasi beharko genula. Baina gero, karrera egiten joan ginen moduan, ikasitakoari aplikazioak ikusten joan ginen, eta, bueno, azkenian ez naiz bate damutu karrera hori egin izanaz, eta gustora nago, erabaki horretaz baita ere. Baina, zerbait emango zizun ingenieritzak. Bai, gauza asko ematen dizkizu, ez? Azkenian ingenieritzak zuregan desun konfiantza hobetu egiten du, zatik azkenian ingenieritza erronkak konpontzeko bide bada, erronka desberdina daude eta erronka horiei aurre egitean datza, ez? Orduan, azkenian arazoak edo arazoei konponbideak aurkitzen dizkigu ingenieroak eta, bueno, hortan asko laguntzen dizu. Ni gainera organizazioako ingenieritza ikasi nuen eta horrek ere gero bizitzan eta bai mendian aplikazioak izan ditu organizazio egoki bat egiteko, diseinatzeko garaian. Justo hori galdetu behar izan edo zerbait lotuta. Eta ez zegoen jaituko, hemen gustatzen zekiko galdera esperimentala esan ez zeuden bezala. Jendeak gauzak separatu egiten ditu arloka, kemainia nastu egiten ditu. Bai. Eta galdetu nezezuz, ze lotura egingo zenuen asmatu behar baduzu, asmatu lase, ze lotura egingo zenuen mendia eta ingenieritzaren artean. Bueno, mendiak eta ingenieritzak errazio handia daukate. Bai, ez, azkenian segurtasun neurri asko ingenieriak diseinatutakoak dira, bai mendiko sokak, bai mendiko materiala, eta, bueno, azkenian mendizaliak ere, kalkulo batzuk ere egin beharra dauzkagu, ez? Adibidez, eskalatzen desun momentuan, erorketa bat nolakoa izan denaren balorazio bat egin beharra dago, ez? Eta, bueno, erorketa horretan zenbat metro soka zeuden, nolakoa izan den erorketa, ze faktore zeukan, guzti horrek eragina dauka, zeatik horrek soka horren biziraupenean eragina izango du. Orduan soka batek, erorketa asko izan dituen soka batek, gutxiago iraungo du, edo bota beharra izango duzu momentu batian, eta, bueno, azkenian, kontzeptu erresak dira, baina ingenieritzarekin lotura izan dezaketenak. Eta zentzu izan daitezke unaxen gau egungo kezkak, zer kentzen dizu loa gau ego? Bueno, gauza asko kentzen diate loa, ez da erresa gauden mundu honetan eta gauden egoera honetan pairatzen nahi gean egoera honek COVID-an asuntuakin arduratu egiten hau, batez ere etorkizunean enpresa munduai begira etorri daitekeen krisiak arduratzen hau, oantxe bertan lanean nabilen enpresan ERTE baten gaude. Eta etorkizuna ez dago oso argi, ez? Orduan ikusiko dugu horrek ze ondori izan ditzaken, bai ekonomian, bai gizartean, eta, bueno... Osasunean. Badirudi osasunean baita ere, badirudi krisia datorrela, espero asmatzia predikzionetan, baina badirudi garai gogorra datozela urrengo urterako, orduan, bueno. Gauza guzti horiek kezkatu egiten hauten horri batian. Loak entzeraino ez dakit, baina bai, kezkatu pixkat bai. Nola doala hau egiten saiatuko gara, unaz. Bai. Mila izker. Bai. Bale, zuri, Joni, bai, oso gustora. Galdera erresak egin dizkidazu, orduan, ez neske jatuko. Bidaleko diogu musu eta gube ikusi lehen. Bai, agur bat, bai. Agur. Agur.